Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Zangozara hurbildu da. Bertan, Ainhoa Usozekin elkartu gara. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Xabier de la Fuente elkarrizketatuko du. Eta gaurko gazteratu saioan Zangotzara hurbildu gara, bertan Ainhoa Usozekin elkartu gara. Arratsaldeon, Ainhoa. Arratsaldeon. Konta iguzu, nor zara? Ainhoa naiz, 27 urte ditut eta betianik Zangotzakoa naiz. Baina orain Iruñean nabil lan egiten. Elkarrizketari hasiera eman behar diogu, lehenik eta behin, Zangotzaren inguruko informazio orokorra. Non dago kokatuta Zangotza? Zangotza Merinadeko hiriburua edo herriburua da, eta Iruñetik 45 kilometrotara dago. Biztanleriari dagokionez, zenbat pertsona bizi dira gutxi gorabehera bertan? Gutxi gorabehera 4.900 biztanle gara. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Ez dakit zehazki, baina egia da Zangotzan gazte giro handia dagoela. Eta herriaren giroari dagokionez, zer nolako giroa du? Badu kaleko bizi ona? Bai, giro asko dago, batez ere asteburuetan. Oso ohikoa da txarangaren bat edo ekitaldi kulturalen bat egotea. Orain hezkuntzaren arloa aztertuko dugu. Bertako haur eta gazteek non ikasteko aukera izaten dute eta zen izaten da pixkate ikaste prozesu hori? Zangotzan bi aukera ditugu, alde batetik ikastola eta beste aldetik eskola publikoa. Ikastolan DBH arte ikasi aldugu, eta gero ja batxilergoa euskaraz egiteko Iruñera joan behar gara, edota hemen Zangotzan egin institutu publikoan. Eta bestalde ikastetxe publikoan erdaraz egin aldute eta segido institutura pasada. Orduan, ulertzen dutenez, bertan batxilergoa ez dago euskaraz egiteko aukerarik, ezta? Ez. Erdaraz hemen institutoan edo eta bestela Iruñera joan behar gara. Eta hizkuntza ereduetan zen izaten da hautatuena gurasoengandik? Zangotzan hautatuena ikastetxe publikoa da. Eta lan eskaintzari dagokionez, bertako gazteek badute aukerarik bertan lan egiteko? Bai, Zangotzan lan eskaintza handia dago. Gazte gehienek lantegietan daude, baina beste lan mota bat egin nahi badugu Iruñera joaten gara. Orain kirol kultura arloa aztertuko dugu, pixka bat. Ze aukera ditugu bertan, Zangotzan? Kultura arloan aukera asko daude. Alde batetik badaukagu irakurketa taldea, konpartsa, dantza taldea, kirol arloan eskubaloia, saskibaloia, futbola, pilota, igeriketa, gimnasioa, crossfita eta segurazki zerbait ahaztu dudala. Musika arloan ere bai, baduzu zerbait ere, ez? Bai, Zangotzan kontserbatorioa daukagu eta aparte banda badago, txaranga, koroa, korala, konpartsa eta txistulari taldea. Eta bertako haurrek instrumentuak jo dituzte? Bai, oso ohikoa da Zangotzako umeek kontserbatorioa joatea. Orai, aisialdia zer nolakoa den Zangotzan ikusiko dugu. Orokorrean, Zangotzako gazteak nola ematen du denbora librea? Orokorrean, asteburuetan kirola edo tabernetan egiten dugu aisialdia. Eta aste tartez, adibidez, bere kabuzko kirola ere bai egin ohi da? Bai, futbola edo gimnasio eta crossfita ohikoena da. Eta elkartzeko ze ohiturak izaten dituzue? Orokorrean tabernetan elkartzen gara. Zerbait botatzera eta lagunekin hitz egitera. Baina ez da berdina, ezta? Urtean zeharreko elkartzeko ohiturak edo astetartekoak eta udakoak. Udan beti Jesako urtegira joaten gara edo Ibaira, igerilekura. Neguan bestalde mendira joaten gara.
Eta beste egun batean, zein plan izaten duzue? Orokorki afaltzera gelditzen gara eta gero ja tabernetara. Eta gero beti hemen Zangotzan bertan ateratzen zarete, inguruko herrietara, Iruñera joaten zarete. Udan, Zangotzan eta ondoko herrietan badago gobernua jartzen duen ibengo zerbitzua eta herritatik joaten gara asteburuetan festa egitera. Nola sortzen dira herritarren arteko harremanak? Ikastetxetan. Adibidez, nire kasuan, nire lagun guztiak ikastolako klasekoak dira. Eta bertako herritarren artean, ze hizkuntzetan solasen zarete? Egia da, batzutan euskaraz egiten dugula, baino badago jendea gure kuadrilletan ez dakitenak euskaraz eta badago joera erdaraz egiteko. Eta geografikoki, bertze ze tokitako jendearekin elkartzen da Zangotzarra? Ondoko herriko gazteekin, adibidez Kaseda, Oibar, Ilunberri, Gabarderal. Egia da askok Iruñera joan garela unibertsitatera, eta orduan bertan badaukagu baita gure lagun taldeak. Erran duzu, bertan gazteak elkartzen zaretela, baino errango zenuke gazten elkartasunare badagoela? Egia esan da, nire ustez, konfinamentuaren ondoren, Zangotzan, gazteak askoz hurbilago gaude. Orain ikusten duzu, COVID-aren ondotik elkartasuna handia dago dara, ez? Bai. Beno, eta ze mugimendu baditugu Zangotzan? Zangotzan, Zangotzako talde ekologista daukagu. Arlo sozialeko elkartenen bat badugu? Bai, Zangotzako jaiogunea. Eta gaztetxea? Ez. Eta giza mugimenduetatik gazte aldarrikapenetara pasakotuko gara, baina lehenbiziko eta behin, galdera orokor bat. Zure uste, zeintzuk dira gazteek momentu hauetan dituzuen kezka nagusiak? Gazteon kezka nagusia lana da. Lehen esan dudan bezala, lantegietan lana lortzea oso erraza da, hemen, baina beste lan mota bat lortzeko Iruñera joan beharra daukagu. Eta bertan, Zangotzako gizarteak, Zangotzako gazteek, baduzue aldarrikapenen bat pendiente? Bai, esako kontua. Esa urtegia lehertzeko arriskua dagoelako. Eta honekin lotuta, kontzientziazioaren inguruan galdera pare bat egin behar dizkizut, alde batetik aldaketa klimatikoa eta inguru giroaren ingurukoak, bertzetik genero berdintasunaren ingurukoak. Zure inguruan, ikusten duzu gazteek eta gizarteak orokorrean baduela nolabaiteko ardura inguru giroa zaintzaren alde? Bai, uste dut badagoela ardura bat, baino asko gelditzen da oraindik egiteko. Eta lagun taldean, zuen solasaldietan, ateratzen da gai hau? Azkeneko hilabetetan bai, baino suteengatik. Orain momentuko kontuak direla eta ateratzen da, baina bertzenaz? Bestela ez gehiegi. Eta genero berdintasunaren alorrean, nola ikusten duzu kontua? Zein puntutan dago? Berdintasunaren arloan gazteok kontzientzatua gaude, teoria dakigu, baino praktika beste gauza bat da eta asko gelditzen da oraindik egiteko. Gai hau bai ateratzen da lagunen arteko solasetan? Bai, gai hau gehiago ateratzen da. Eta orain gai xamurro batera pasako gara, Zangotzaren inguruko informazio gehiago eskatuko dizut. Zure ustez, Ainoa, zeintzuk dira Zangotzako txokorik politenak? Zangotzako kale nagusia, bizia handia daukalako, eta baita ere Zangotzako Andre Maria Eliza eta Carmen konbentua, orain bertan kontserbatorioa kokatua dagoela. Urteko egun seinalatuak zeintzuk dira? Jai nagusiak, jai txikiak, eta gero badaukagu urtero ere ilauteriak, gazte eguna eta euskara eguna. Eta kanpoko bateri, inoiz ez dena Zangotzan egon, zer kontatuko zenioke zure herri apreziatuaren inguruan, kontu eman dadin, zein den duen xarma? Kontatuko nioke Nafarroako azken erregea hemen jaio zela, kontatu baino gehiago animatuko nuke Zangotzako gazteria ezagutzera eta gure
gure giroan Murgiltzera. murgiltzera. Eta kanpoko lagun bateri, eguna pasatzeko plan bat proposatu behar bazenioke, zen izango zen? Ba, esango nioke udan etortzeko. Ta goizean adibidez mendira joango ginateke, Peña mendira, arratsaldean Esaurtegira, eta adibidez gauean Zangotzako kale nagusira eramango nuke terrazaren batean afaltzera. Eta saioari amaiera emateko, lehen zuri galdera motz batzuk egin behar dizkizut, hobekiago ezagutzeko. Ainhoa, bidaiatzea gustoko duzu? Bai, asko gustatzen zait. Zer herrialdetan egon zara? Europako herrialde ezberdinetan egon naiz, eta urte batez Frantzian egon nintzen bizitzen, Alpetan, Grenoble izeneko hirian. Eta zer herrialdetara joatea gustatuko litzaizuke? Edozein herrialdetara gustatuko litzaidake bidaiatzea, baino batez ere Islandiara. Mendia edo hondartza nahiago? Egia esan da biak, baino hondartza, gehiegi. Hiria edo herria? Bietan bizi esan naiz, eta egia esan da herrietan bizi kalitatea handiagoa dago, baino bestalde hirietan aisialdia handiagoa. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? bueno, sekretua da, ezin dut esan. Filme bat? La vida es bella. Liburu bat? La buena suerte de Fernando Trías. Zaletasunak? Ba, musikari dagokionez txistua eta danbolina jotzen dut, lehen esan dudan bezala. Dantza taldean nago, Zangotzako Rokamador dantza taldean. Eta kirolari dagokionez, lehen eskubaloi taldean nengoen, eta orain ja Iruñean bizi naizela gimnasioan eta baita ere eskiatzea gustatzen zait. Zaletasun ugari dituen neska, ikusten dugun bezala. Beno, Ainhoa, mi esker haunitz gaurkoan zure herriko bateak irekitzagatik, eta bueno, informazio guzti hau partekatzagatik, mi esker haunitz eta bertze bat arte. Mi esker. Kaixo, Xabier, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon, oso ondo. Eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik, zu Lamiak taldeko kidea zara, ezta? Lamiak musika taldeko kidea. Konta eguzu pixka bat nola sortu zen Lamiak taldea? Bueno, hiru gera taldean eta ezagutu ginean gazte eskolania batean, aur koro batean. Eta, bueno, hortik ezagutzen ginean eta mundu batean, hiruok aurkitu ginean talde bat sortzeko gogoz edo musika egiteko gogoz. Eta ensaio batzuk egin dituen, pixkat, coverrak egiten da, ja esan genuen. Nahi genuela zeuze serioa egin, pixkat, forma ban proiektuari. Eta horrela hasi ginen, 2019ko hasieran, ja esan genuen, bueno, hau da proiektua eta horrela hasi ginen. Eta zergatik izen hori, zergatik Lamiak? Euki genuen nahiko ez arazo, baino pazientzia handia euki genuen izena erabakitzeko momentuan, eta egia da, pixkat, euskal mitologia, gustatzen zaigula, eta azkenean sentitzen dugu gurea dela, eta onginen pixka pentsatzen, mitologia aldetik joan gintezke, no ez? Eta erabaki genuen azkenean Lamiak, kantuarekin erlazioa dauka, eta, pixkat, ez dauka horrela esan nahi oso sakonik, baina bai, kontzeptua gustatu zaigula, eta proiekturako proposatzela. Eta, orain zengo dugu zuen azken lanaren inguruan, baina hori baino lehen gustatuko litzaiake pixka bat taldea gehiago ezagutzea, ez? Beraz, konta eguzu, zer da nolabait, zer esango zenuke egiten duela bereizgarri zuen taldea? Azkenean hiru izan da, eta hiru pertsonako rock talde bat izan da, azkenean daukagu gitarra eta ahotsa egiten du Anderrek, beste Xabik egiten du, jotzen du bajoa, eta nik bateria jotzen dut, orduan. Dira hiru instrumentu, hiru pertsonen artean, eta hiruen artean atera behar da soinu oso borobil bat, ez? Eta azkenean nik uste hori da guk bilatu eta uste lortzen dugula. Azkenean hiru instrumentuei garrantzia berdina emanez, baita ahotsari ere, musika borobila ateratzea. Eta, gero, musika aldetik, azkenean
Egia da stoner rockaren influentziatik hasi ginela, baina gaur egun ja rockaren esparru ezberdinak ikutzen ditugu batez ere. Eta orain bai, Itzalak Argiak diska kaleratu berri duzue, nola izan da proiektu hau kaleratzea? Bueno, prozesua izan da nahiko luzea, grabatzen hasi ginen 2020an, pandemia eta gero justo, eta egin genuen disko erdia, ez genuen oso ziur EP bat edo disko luze bat atera, eta azken erabaki genuen ateratzea, eta egin genituen beste 5 abesti abenduan, abuztuan, ja udazken bukaeran argitaratzeko asmoz, baina gero atzerapen asko izan ditugu produkzio aldetik, baita azkenean data guztiak ez dira berdinak argitaratzeko eta data proposak itxoen behar dira. Orduan atzeratzen jungea eta azkenean lortu dugu argitaratzea, vinilo formatuan ere ateratzea lortu dugu, nahiz eta produkzio aldetik arazoi pilo bat izan. Eta hori, azkenean ateratzen den egunen arte dago tensio hori guztien, ez? Proiektu hasten denetik. Eta ateratzeko eguna izan zen ja liberazio bat, eta jazta, diskoa kanpoan dago, jendeak entzun dezala, edo ez dezala entzun, jendeak nahi duna egin dezala, baina nila lasain nago. Beraz, pixkat hori izan zen, tensio guzti hori, akumulatutako tensio hori guzti hori ateratzea, eta gero ja zuzenean jotzeko aukera aukitzea. Eta jendeak entzun zuenean, zer esan zuen, nolakoa izan da harrera? Egia esan oso pozik gaude harrerarekin, ze, irratian eta entzun da, bideoklipak egin ditugu, orduan bideoklipak eginez ja bisualidadea ematen diozu musikari, eta horrekin azkenean joku desente ban diogu eta oso konten gaude, ze, nabaritzen da, bai sare sozialetan eta musika plataformetan entzuten ari dela jendea, orduan oso pozik. Eta jendeak jakin dezan zer aurki dezake diska honetan? Aurreko diskarekin konparatuz, azkenean lehenengo diska konparazioak egiteko basea. Aurrekoa zen oso homogeneoa, soinu guztiak oso antzekoak ziren, eta oraingoan egin ditugu 10 abesti eta 10 abestietatik oso gutxi izan ditzakezu direla estilo rockaren barruko estilo berdinekoak. Orduan, lortu duguna da disko heterogeno bat egitea eta soinu ezberdinak aurkitzea ere gugan, ze aurrekotik egin duguna da ireki pixkate abaniko hori, ez? Eta orain kontzertuetan ari zarete, nolakoak izan dira emandako azken kontzertuak eta zeintzuk izango dira aurrengoak? Hasi genuen bira hau Kutxakulturren hemen Tabakaleran, eta izan zen aurkezpen kontzertua, eta izan zen gozada bat, jende asko etorri zen, eta izan zen disko aurkezteko aproposena egun berdinean. Eta gero jo dugu Lierrekin Azpeitin gero Korrikan jo genuen, eta hori izan zen oso kontzertu berezia, ze azkenean benetxean jo genuen, eta zegoen plaza goraino beteta, ze azkenean horrelako ekitaldietan aprobetxatu behar da, jendea ja badagoela, eta izugarri disfrutatu genuen. Gero jo genuen lehengo astean Bonberenean, eta larunbat honetan izango gera Andoaingo Gaztetxean Irizarreko langileen grebalari laguntzeko egin den ekitaldi batean. Eta gero hemendik aurrera, 2 aste barru, 27an Pasaian joko dugu Bitxas Festivalean. Eta gero hortik aurrera egongo gara sozialetan pelmada gehiago ematen esateko ze kontzertu ditugun. Eta zuen Instagram kontuan ikusi dut baita arropa saltzen duzuela, ez da? Zuen merchandising propioa daukazuela, nola izan da hori? Aurrekoan, lehenengo taldea hasi genunean ere baki genuen mertxa egin behar genula. Eta kamiseta batzuk egin genituen, baina nahiko sinpleak. Eta oraingoan, denbora gehiago hartu dugu, azkenean esperientzia gehiago daukagu, badakigu zer egin behar den nola, eta nun dauden akatsak, orduan egin dugu diseinu hobe bat, kamisetak ondo zainduta, eta web horri atera dugu, orduan, azkenean gauza asko, autogestiotik ikusita, nahiko lanpetuta gabiltza, baina oro har oso gustora emantzen zaion harrerarekin, ze jendeare interesatu dago musikaz aparte, beste arlo horretan. Orduan hori bere polita da.
Eta, ja orain pixka bat hausnarketa moduan, zein esango zenuke izan dela zuen garapena talde moduan hasi zuen ibilbidea hasi zenutenetik orain arte? Azkenean guk proiektu hau ja forma bat emateko asmoz geneukan ezagutza zen oso txikia. Orduan, sartu ginen estudio batera lehenengo aldiz, ez genekien nun sartzen ginen, orduan izan zen pixkat piztina botatzea. Eta izan zen, 5 hilabeteko idazketa prozesu bat, gero grabatu, eta horra ginen konturatzen gauza asko ikasi behar genitula. Eta azkenan izan da jungera gauza berriak probatzen, lehenengo diskoarekin, gero lehenengo kontzertuak zuzenean, gero pandemia izan zen, orduan, pandemia horrek lagundu zigun inspirazio aldetik, edo baitare, etxean hainbeste denbora pasata, azkenean aprobetxatu behar da, ez dagolako besterik. Eta gero izan zen, bigarren diskoarekin petxatzen hasi ginenean, bideoklipak egin, eta horrek eman zigun beste pauso bat, eta orain azkenean musika soinu bat da, baina horren atzetik daun lan guztia eta egin beharreko guztiak askotan ez dira ezagunak. Eta gukoan ezagutu ditugu barrutik, beraz orain nahi dira pixkate amoldatzen dagoen egorara. Eta orain amaitzeko, zein da orduan zuen asmoa orain talde moduan? Musika egiten jarraitu nahi duzue, ze etorkizun ikusten duzue? Guk argi daukaguna hasieratik da proiektu hau jaio zela zuzeneko musika eskaintzeko. Orduan, zuzeneko musika eskaintzeko eta eukitzeko jende bat zugan interesatuta musika egin behar ezu, zure musika propioa. Orduan, gu nahi duguna da zuzenean baina jarraitu musika berria egiten. Orain kutsakulturren gaude, Donostiko bekadun talde batean, eta lokala ematen digute. Orduan, aprotxetu nahi dugu hau dena musika berria egin eta alik eta kontzertu gehien emateko. Beraz, oraintxe bertan gure intentzio hori da. Uda hau aprobetxatu kontzertu asko eman eta diska aurkezten jarraitzeko, eta gauza berriak sortzen jurteko, eta epe labur ertain batean beste diska bat edo beste gauza berriak ateratzeko. Ez dakit zerbait gehiago gaitzea gustatuko litzaizuken, o zerbait gehiago esatea? Egia esan oso konten, zuek zuen gonbidapenagatik, eta bai konten dagoen giroak laguntzen dulako motivazio okitzera. Azkenean jendea animatzen ari da, jendea gehiago animatu behar da, baina jendea asko animatzen ari da, eta horrek gu laguntzen gaitu, eta azkenean denon disfruterako. Beraz, hoixe. Eskerrik asko zuen lana aurkezteagatik, eta hemendik animatzen dugu jendea zuen diska berrian zutera. Mi esker, eta Laizter Iruña aldetik edo Nafarro aldetik pasatzen gara. Eskerrik asko, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.